Eta gaurkoan asmatu nora etorri garen, kortezubira. Gaurkoan sukaldari bat elkarrizketatuko dugu, baina ez edozein sukaldari emakume bat. Gaur bezalako egun euritzu batean jaio zen gure gaurko protagonista. Bera 1985ean jaio zen. Nor izango ote da? Goazen ba, ardi beltzara. Bai, emakume gaztea gero, eta 2019an Mallorcan irabazi zuen gozogintza lehiaketa. Eta orain dela gutxi, Galder Madariagarekin batera ere irabazi zuen Talento Gastro, El Correoren Talento Gastro. Ardi beltza jatetzeko jabeetariko bat da. Nor izango ote da? Uxue Landa. Nik oso berandu erabaki neban sukaldaritza ikestie, de hecho, azken dengo momentura arte, ez neban erabaki sukaldaritza itxie, beste idea batzuk ekin eban zen buruen bebai, baina nik uste dut eragin handiz okidabela nigan, txien ikusi dutela asko, bai amumak, bai amak, bai aitzek bebai, ez? Beti irakatsi daztie, ze garrantzitsu edan batez be, zer jaten dugun jakitxie, eta sukaldaritzak zer transmiti duten daben bebai, asko irakatsi daztie, ordu nik uste dut hortik bebai, asko eragin handiz eukin aldabela. Nik dekotez bi osagai, kasi esango neko platerdanetan dekotezenak. Dala batetik soja eta bestetik arrautza gorringue. Ezako horre bize dire, eta ganean hasta euskero ja, marabila. Plateren baten baegoan kombinazio hori eta gozo da. Hemen dana dauna. Baina nik uste dut batez be gure menuen beti dau plater bat dela temporadako berdurakaz. Eta jentieri hori asko gustaten jako, ze konturatuten da berdurak jateko modu gozuek bebai badazela, ez? Edo orduan nik uste dut jentieri gehisen bat hori gustaten jakola. Ardi beltza proiektua sortu zen momentu baten apurre erraro izen zana. Galder ezagutu neban boroa jatetxien, berton egin lanien bastante urtetxu eta berton ibili ginen, orduan harremana egin gendun bebai. Eta ja harremana egin gendun eta ikusten gendun lanean bebai ondo konpondu zingila, hortxe ezagutu ginen. Eta ardi beltza sortu zen justo konfinamentue amaitxu eta denpora gitxira. Egiz esan izen zen bastante ala lokura, ze ondinoko egon ziren neurri pilo bat, ez genek izen zepaseko zen, ez ezebez. Eta bai egize da, justo sortu zanean, egon ginen biok lanean nahiko inestable. Hori, dana neurrizek, orduen niri deitxuten doztien, ez dakit, igual hilebete bat lanerako, gero bestela ez, gero etxien, ez dakit zertalako baten galder deitxu dozten. Proposatu dozten ardi beltza itxie, eta horre animo ginen, da mentxe gauz. Galderregaz, kasi dana dire barriek, hasik ez dakit, anekdota asko egongo dire, fijo. Baina bezeroakaz, bai egon zan behin, galderre konta dozten hau, ze karo, bera zerbitzutan egoten den ez da eskatzen, bera konta dozten. Egon zan mai bat, eta mutil bat, guk hemen eukin gendun plater bat, sala jozak, txarrizenak, ramenagaz. Eta egon zan gizon bat, negarrez hasi zenantzan, mutil bat. Eta galderre pregunta botzen, ze pasetan jatzu ez da gizer. Eta esan zonez, ezken iraitxe marinela zan, eta juten zan Japonera, eta ekarten bazan produktuek eta holan, eta hojan dotenien burura etorri jazte momentu hori, eta ez da gizer duen, emozionan bizan. Orduan nik uste dut hori dela anekdota polit bat. Handitxu, ez dakit, jatetxie tamaino bereko itxigonekonik, ontxe momentu 15 pertsonantzako bakarrik emoten dugu jaten, eta horrek emoten dozku guri bebai askatasun handize bezero bakoitzan ganien egoteko. Orduan nik uste dut bezero kopuru iguala izango zadala, baina bai egize da instalakzioak bai handitu biko zirela hobeto monalizeteko eta erreza monizeteko dena. Nolako konpenetrazioa uste zudeko zuela zuk eta galderrek? Ona, nik uste dut ona. Batetik 10era? Ez dakit. 9 bat, 10rekoa ez dalako existi duten. Osa, no. Noizko Michelin izartzo bat? Michelinek handik amen. Ondino horretarako esperantzarik badeko zuen, noiz edo? Nik uste dut horretarako ez gabizela lanean. Nik uste dut helburu nagusi edala gu posik egotea
eitzen dugunegaz, guk azkenen guretzako eitzen dugu biharra, bai ize da besorantzako eitzen dugula, baina gutzako eitzen dugu. Eta gure helburu nagusie da, jentie etortie, jentiek aitzutie zer eitzen dugun, jentiek disfrutatie eta jentiek bueltatie, ez? Eta hori lortzen gabiz, eta hasiko guretzako hori garaipen bada. Michelin izar bat, ez dakit. Hemen igual, seguramente ez, baina bueno, etorten bada etorri da izela, ez? Ez dutzu esetzik esango, baina bueno, ez da nagusi ze. Claro, Michelin izarrek baino gauza onauak beba dauz, ez? Hori da, bai. Zergatik uste duzu sukaldari ezagunenak mutilak direla eta etxetan sukaldatzearen fama emakumeak dekiela? Nik uste dut hori dela gizartean arazo bat dauelako. Eta arazoa da kriston matxismo dauela. Hori nik uste dut gertatzen da sukaldaritzan eta beste dozein sektoretan, kurot esan. Nik adibidez, sukaldari neska pilo bat ezagutzen dutez, pilo bat, baina kargu altuetan oso gitxi, oso gitxi. Eta ganera sorte dukin dut, kargu handietan dauzen emakumeek akaz indotela lan bebai, eta hori bebai sufridu izen da behau. Tristie da, hori beti izen dalako andrana, ez? Amumak itxeban txie, ez dakiz ganera hori bebai matxismo esan. Gizona lanera eta handrie jagoten jentie eta sukaldatzen eta ez dakiz er. Baina ja, modan imi izanien sukaldaritza eta boterea emoten banien eta diru emoten banien, paseu zan gizonezkoen alorrera, tristie da, baina holan da. Eta zuk segaitzik uste duzu hain emakume gitzi dauzela sukaldetako zuzendaritzapean? Matxismoa gaitzik, esan dozkuzu, baina uste zu beste zeo zer begon leikela? Jo, ez dakit, nik eixenetan biharra indot gizonen artean. Beti egin izan dut, eta naiz eta ez ukin erasolan fuerterik edo beti izen zara politxe, umie, ez dakit, zeramik asko izango bazien moduen. Osea, ez dut zu egiten eze behitzen, ez? Basurata jaibez, eta hori bai, nik uste dugu izena matxismoa dela, eta hori, eta holan gauzela danok ezitute. Ez dakit beste arazorik egon alko, nik uste dut dana doala alor beretik. Karo, orduen noiz izan dozu diskriminaziorik sektore honetan emakume izetiarra? Holan fuerterik ez, hori beti hartu izena itxuelako ondo, baina bai, holan txikikerizek beti dauz, nik uste. Zure karrera profesional honetan eraginik izan deu zu emakume izetie, adibidez ikasketa alorrien edo kontratazio bat teitzeko orduen edo donadalakoa? Nik uste dut alor horretan suerte eukin dutela, ez dutela eukin ino solako kontrarik edo nik behintzat ez dut igarri. Egize da bai, ostalaritza beti izen dela oso sakrifikaue, danontzako, orduen ez dakit, nik uste dut danon baldintzak izen dira antzekoak, baina ez dakit nireak izen diren txikiagoak edo handiagoak emakume izetiarren edo. Zu kompetizioetan egon zara, partaidetzan emakume eta gizonezkoen kopurue berdintzu izeten noi da? Ez, ni egon nintzenean kompetizioan, gehizonezkoek gizonezkoak ziren. Ganera hor, gu junginenien bat asan nire kasuen pasteleroa, Victor, eta nintzen bigarren pasteleroa edo laguntzaia, ez? Orduen, dauz kongo bi kargu, ez? Hor protagonista esan Victor eta nintzen bere laguntzaia edo beragazi joana. Eta kasu gehienetan horretan gizonezkoa esan nagusi edo, eta gero laguntzaileak bai egoten ziren neska batzuk, baina gitxi bai. Esan dozu emakume asko ezagutzen dozu zela sukaldarizek direnak. Zuk uste dozu sortie bidala zuzendaritzapen kargu batera heltzeko, edo emakumeek lan gogorra hain bidabela horrelako kargu batera heltzeko? Nik uste dut izen bat zarela oso buru gogorra, ezin dozula amore moninoz bez, ze bestela ez dozu zer lortuko. Eta seguramente nik uste dut igual emakumeek badeko guz oztopo handizauak edo gehiago. Ez bakarrik kanpotik zelan ikusten dan, emakume bat edo gizonezko bat, hori holan dalako. Bestela nik uste lanagaz, formazioagaz eta batez hori buru gorkeriagaz eta gogoakaz heldu alzarela. Baskarizea, farize, nokitzen dago zuretzien? Ni bakarri bizinaz, hasik nekien bikoten. Eta bakarrik ezin genuen bizitzen? Ez, nik ez. Nokitzen ban? Txien amak edo... Eta gabonetako baskarizek edo familia baskarizek nokitzen bazen? Nik uste dut hor, amuma egoanean amumak, eta gero rola nire osaba batek hartuan oso sukaldari hona dela bebai. Hemen danok etxen dugu zozer, ez? Zu baino nago? Ez dakit.
Ez dakit hori, ez dakit, makina bada. Ni sukaldari izenaz eta bera ez, baina profesionalki makina bada bera ez izeteko profesionala. Emakume sukaldari referente bat? Zurine Garzia. Jatetxe bat? Ez dakit. Ardi beltza. Horrek ez da kontaten, ez da? Ez dakit, ermintxo igual. Baskariak ardoa edo urarekin? Urarekin. Emakume sukaldarientzat zabaltzeko mezu bat? Ausartu deizela. Ausartu ametsak segi duten, ze posible da, kapasa gara, eta naiz eta gogorra izen eta oztopo asko egon, kapasa gara, eta lortu alda. Gauz batzuk, itxi batzuk, eta gauzenak basaiatuten gara bebai bidea apaltzen dan hori, ez? Baina, egin bidea, ze bestela ez da ezer aldatuko. Egurrekoño. Egurrekoño. Eskerrik asko. Aizu beri.